Egia berriz hemen kamioian doi, gasolina oso merkez daola, baina aizu ze pasatzen da mundu honekin, dena hankaz gora zion, neska. Baina hau zaltzen elektrikoa. Bale. Mundua hankaz gora, gaza eta beste, egunero, ezagit, irriparra bilatzeko ariketa inbar da, ze gauza, zauritutako planeta batean bizi gera, hori da titularra. Garik dioen bezala, esperantzara kondenatuta gaude, ez da, bueno, zer dugu gaur programan esan? Gaur kartzela zitzeingo dugu. Sareko Naikari Iturbe dator, Gernikako manifestua dela eta baina nola asko kostatzen egun kartzelan egonan jendia aurkitzea gure herri santu hontan, gure atxona monetatik hasita, Arantza Sant Esteban eta Markel Ormazabal. Ai, oso zaila Euskal Herrin kartzelan egondan bat aurkitzea. Eta oso sortzaileak gainera, Oso sortzaileak, ojo, bere dokumentalaz eta bere liburuaz hitz egitera etorreko dira orduan. Baina esandakoak kartzela hondinak gaur egun, uentxe da ona mundun, Gaza. Bai, bastanen tamainakoa, 2 milioi persona hor, aire libreko kartzelan eta bomban azpin, obszenoa, asuntua. Obszenoa edo ez, aire librean itzen duzu, eta pixkat humorea sartzeko edo, Realak partidua irabazi, Lisboan, eta zu futbolera zea gaina, ez da? Gero ez da gehiago, eta Celticekoa gaina. Bueno, eta Reala, Osasunan, ez guztia. Samamesen ez dakit, lotxati samarrik uste ditut ba kontonekin? Ez hartu Samamesekoekin da Bilbokoekin, gero olako liok izate diteuta. Bueno, bagoaz, saio astera guaz, etorri gurekin. Bidea zein den gauden egoeran gatazkaren ondorio guztiei heltzea eta horrek esan nahi du presoei ere begira jartzea. Presoek eskubide batzuk badituzte eta eskubidez gain ere ustez denon bete beharra da horiek ahalik eta azkarren etxera ekartzea, bakeak ere bidea egin dezan. Joan dena hitzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide, ez aldo posible, izaterik zenbait eskubide. Erantzun ezan bide, zein norabide. Erantzun ezak bide, noiz helduko aiz libre. Etxera libre. Bide, ez aldun posible, denak izaterik errikide. Bide, zapalduen bide, ez aldu posible, zutik ibiltzea ire. Entzun ezan bide, ez zuten posible. Erantzun ezak bide, izan gaitezen libre. Bidez bide, libre. Pauso bakoitzan atzetik bestea, bizikidetza jarrita elbide. Denak eskubide denen jabe, bide baten zailena da astea. Herri gaztea, luze bidea, gelditzeko bat ere astirik gabe. Asia da sentitzen ekea, talare oinez izan arte libre. Gabon, Naikari Iturbe. Madrideko saltsakin horrek ere preso nauzian, noski, badu bere esana, kompetentziekin zer?
Kompetentziekin zer? Bueno, kompetentziak izatez, Eusko Jaurlaritzak ditu gaur-gaurkoz, bigarren urte hurrena bete zen orain udaran, esango nuke. Eta daukagun oztopo nagusienetarikoa da, salbuespena legedia aplikatuz, azken hitza Audientzia Nazionalak izaten jarraitzen duela euskal presoen kasuan, eta hor daukagu guk talka. Bai, talka eta aldatzen ez dana, ez da? Audientzia Nazionala dagoen bitartean, hortxe dago azken puntua beti ere. Bai, Madridek du azken hitza. Eta orain ikusita Madrideko egoera nola dagoen histori guztiak, gizarteratze historiak, ez dago gauza oso erraiz. Ikusten ditugu aurrera pauso handiak ematen ari direla azken hilabetetan, azken urtetan, zer esanik ez, azken 34 urte urruntze agindua ja bertan bera geratu denetikan, eta pauso asko baino, pauso atzera asko ere. Bai, aurrera pausoak bai, urruntze politikaren amaiera, lehen graduaren isolamenduaren amaiera, pausoak eman dira, baina pauso gehiago emateko garaia ere badela aldarrikatzen jarraitza dagokigu. 12 urte dira eta bere jarduera armatua utzi zuela, Aieteren puntu bat ere bazen, ez? Euskal presoen auziari aterabide bat ematea, eta gaur-gaurkoz oraindik ez da bete, 12 urte igaro dira, eta bueno, hor gabiltza. Aurrera pausoak bai, baina agian ez nahikoak. Oraindik bide egiteko oraintxe, Giltzak manifestoa aurkeztu berri duzue, eragile sozial, sindikal, politiko desberdinen partez. Ze nolakoa izan da lehenengo manifestoaren eraketa hori, ez da? Ze hori, jende asko batu duzue, manifestoak dioen bezala, Giltza deno garelako, bakoitza izan bargerelako Giltza, baina suposatzen dut hainbeste jende elkartzea, ez dela erreixa izan behar eta manifestu bat osatzea. Bai, egia da hasieratik argi geneukan fase berri bat irudikatuko zuen zerbait eratu nahi genuela, urrunketaren amaierarekin ere fase berri batean sartu garelako, etxeratze fasean sartze gara, eta etxeratze fase horrek lagunduko digu urteetan lantzen gabiltzan, konponbide, orokor eta elkarbizitza erreal bat aldeko pausoak ematen. Hortaz, argi geneukan fase berri honetan, sareren hastapenetik ere, ezberdinen arteko islada hori ere eman nahi genuela, eta hori trasladatu nahi izan dugu bideoan, edo manifestuak, baina bideo formatua duen manifestu horretan, eta gero aparte ere, Gernikan egindako aurkezpenean ere, Gernikan izateak ere, bere esan nahi adu noski. Gernikan izateak ere bazuen bere simbolismo puntua, azkenean Gernikak ere baduelako bere simbolismoa, ez, gure historian, eta Giltzaren lanketa horretan argi genekan irudikatu nahi genuela iraganeko ate horiek edo iraganera betikatzen gaituzten, ez, ate horiek, salbuespen legediak, Audientzia Nazionalaren eta Fiskaltzaren elegite horiek atzean utzi, itxi, eta etorkizuneko edo konponbiderako, etxerako ateak irekitza zegokigula, eta hori guztion artean egin behar genuela, haman komuna izan behar bidea, eta ezberdinen arteko, sentsibilitate ezberdinen arteko errealitatea islatuko zuen manifestu bat lortzea zen gure helburua, eta alde hortatik pozik gaude, eta orain Gernikako ekitaldi horretatik Euskal Herriaren esku gelditu da manifestua, bere egin auzo eta herriek bere egin dezaten, eta ia urtarria bitarte behintzat, zenbat atxikipen lortzeko aukera dakagun. Urtarrilak 13, oantxe esan duzu, hori da gure giltzarria, ez da, data jarria, urtero bezala, esan dugunean milaka giltza garela. Erreixa izan da manifestu honekin bat egitea orokortasun batean, edo egon dira... Bakoitzak ere nik uste, ez dakite konponbide edo fase ezberdin, aurrera pausoak, ez, pedagogia edo hitza guk askotan erabiltzen dugu, ez, ibilbidean aurrera egiteko, bakoitzak bere ritmoak dauzka, batzuetan ados daude, baina, zure momentua ez dela sentitzen duzu, biktima batzuek beraien adostasuna azaldu digute, baina, nahiago izaten dutela pixka bat aparte gelditu, gero beste batzuk ere, bere zailtasunak ere badazka amankomuneko puntuak sortzea, baina hori da ere guk lortu nahi duguna, eta bideak
hasi besterik ez dela egin, bueno, bideak jarraitzen du, orduan nik usten dut hasieran geneukan tren horretan, ez, askotan esate du trenak martxan dabil, eta jende geroz eta gehiago igotzea da gure asmoa tren horretara, eta bueno, ibilbidean badago, batzutan estazioan gelditzen den jendea, baina bueno, prest dagoen are baita, da trena berriz pasatuko balitz, ez, gora igotzeko, eta bere zailtasunak badazka amankomuneko manifestuak sortzea, baina iruditzen zait hortan datzala gure helburu nagusia ere, eta pixkanaka bagoaz aurrera. Metafora hori egin da, baten bat deskuidoan trenera igoko da tiketik gabe ere. Bueno, igotzen den bitartean nik uste ez da hola inongo aratzorik. Ez da trenetik bidaliko. Eta bestalde, orain ikusita gure bizi lagun ditugunak, katalanak, haiek berez orain Madriden hasekera hitz egiten, Madrileko salsa gora eta bera, eta katalanak esaten dute, bai, baina hemen referenduna eta amnistia. Bai, bueno, eskatzea libre da, baina, bueno, erritmo ezberdinak dira, historia ezberdinak, realitate ezberdinak bizitu izan dituzten bi herri dira, eta lurralde bakoitzak, ez, bere ibilbidea jorratu behar du. Katalanek ibilbide hori egitearen autua egin dute, eta aurrera, eta guk gure ibilbidean jarraituko dugu, pixkanaka ere, azkenean ere, bagoazelako aurrera, igual ez guk nahi bezain azkar, ez guk nahi bezain beste, baina, bueno, bagoaz aurrera, eta ez dakit, gaur-gaurkoz gauden egoera, orain dela 2 urtetik ona, igual askok ez genukan ez da burutan. Orduan, bakoitza jarrai dezala bere aritik tiraka eta aurrera. Nekari Iturbe, sare herritarraren bozeramailea atakan jarri berri dugu, ikusi duzuen bezalaxe, amnistia, egia da bolo-bolo dabilen kontzeptua dela, eta noski zergatik ez, honi buruz ere, hitz egitea arrazoizkoa. Donola ere, Ainhoa Barbarinen auzia, azken orduotan albiste izan duguna, beste behin ere, Madrilgo Entzutegi Nazionalak, Martuteneko Gipuzkoako espetxeak ebatzitakoaren aurka egin du, beraz, gradu progresio hori gizarteratzera bide horretan, egindako urrats horiek etenda geratzen dira. Giltzaz ari garen honetan, Zarraila non dago? Guk argi dugu Zarraila salbuespenezko epaitegietan dagoela, eta salbuespeneko epaitegi hori Audientzia Nazionala da. Salbuespen legez ari garenean ere, argi daukagu egoera asko aldatuko litzakela lurraldeko epaitegietan ebatziko balira hemen gertatzen diran, edo hemen espetxe tratamentuek hartutako erabaki horiek aurrera eramango balituzte. Aipatu behar da, Ainhoa Barbarin ere, 2. aldiz eten zaiola espetxe ibilbidean aurrera egiteko duen eskubide hori. Lehen aldiz, lehengo urtean, 2022. Urtean eman zitzaion, orduan legitea jarri arren 3-4 hilabetez kalean egon zen epaia jaso bitartean, elegitearen aldeko apustua egin zuen, epaia eman zuen epaileak, kartzelara bueltatu, eta handik eta uztailera bitarte, 2023an berriz ere espetxetako junta tratamentuetako profesionalek beraien lana egin eta gero eman zien 3. gradu hori berriz ere elegitea jarri zuen arte fiskaltzak. Eta momentu horretan, hor aldaketa bat gertatu da 2022ko abendutik gurenak hartutako autu bat dela eta behin fiskaltzak elegitea jarri eta berehalakoan espetxeratua izaten zara epaia jaso bitartean. Horrek sortzen duen babesgabetasun juridikoagatik, ez? Gero epaia izan daiteke 3. gradu hori ematea, baina bitarte horretan, ez? Epaiak bere erabaki hori hartu bitartean, 2-3 hilabete horiek kartzelan itxaron behar izan dituzu, ez aurrera, ez atzera, ez? 3. graduan aurrera egin gabe, baina 2. gradura itzuli gabe, baina eta, bueno, horrere uste dugu salbuespen legediaren beste ataka bat jarri zutela, eta, bueno, erabat ikusten da ez dela lehen kasua, behin baino gehiotan tratamentu batzorden eta Eusko Jaurlaritzako erabakien kontra talka egiten du Audientzia Nazionalak, eta, bueno, argi dago ere baita 100 kilometrotara dagoen Audientzia Nazional batek ez duela erabat objektiboki edo legea eskuetan duela hartzen epai hori.
auzitegi politiko bat dela ezin genuke uka, salbuespen egoera batean sortutako auzitegia delako eta eskuduntza bereziak dituena, aipatu duzuen bezalaxe, kilometrotako distantziara eskuduntza distantziara egonda. Espetxeetako kudeaketa horretan Jaurlaritzak ibilbide bat egin du. Aipatuko dugu gainera, akaso baten batzuk espetxeetako prozedura horiek, profesional eta teknikariek egindako horiek ez direla, ez dakit, lagun arteko prozedura batzuk, prozedura zorrotzak direla, beraz, preso batek halako prozedura bat nolabait gainditu eta espetxetik ateratzeko aukera baldin badauka, ate hori zabaltzen hasten bazaio, ez dela opari bat. Kasu hauetan gainera, hamarkadatako espetxe egonaldietaz ari gara, eta gehiena gainera Euskal Herritik oso urrun eta egoera muturrekoetan. Jaurlaritzak egindako ibilbide honetan ikusi dugu bideoan, garaiko bera agertzen dela. Akaso, lehendakariak Madril aldera ere jo beharko luke, kontu honetan ez dakit, giltza berak eskutan hartuta, bera da, eta momentu honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako espetxe hauetako arduradun nagusia. Eskuduntza horren zain egon gabe, akaso? Bueno, ez dakit, egia dare, bai, eskuduntzek abian jarri dutela eta eskuduntzak egoteak bakarrik ez, baizik eta lehen gradu hori atzean uzteak jarri duela martxan edo realitate bihurtu du ere, edozein presok bere espetxealdian dauzkan etxeratzeko edo bergizarteratzeko dituen gradu progresio hori albidetzeko pausoak ematea. Esan dezun bezala preso bati ez zaizkio gradu progresioak zirutik erabiltzen. Gradu progresio bat lortzeko zea batzuk, ezaugarri batzuk bete behar dituzu, zure kondenaren ia gehiengoa ere betea duten presoez hitz egiten ari gara. Gradu progresioak lortzeko pausoak eman behar dituzte bai presoek eta gero aparte, zuk esan dezun bezala, espetxe zaintzako profesional horiek ere beraien lana burutzen dute, beren lan profesionala. Eta, datu esanguratsu bat esatearren ere, Eusko Jaurlaritzak egindako 2 urtetako espetxe eskudunen balorazioan, aipatzen zen, 2 urte hauetan orokorrean 863 gradu inguru onartu dira, eta hauetatik 60 soilik, 55, 60en artean izan dira bakarrik euskal presoei ezarri zaizkienak, eta hauetatik 175 errekurritu ditu fiskaltzak. Normalean, ez dakit, 100 orokorrean 100 edo zatu izan honetan, edo ia irukoitza da fiskaltza jartzen duen elegitea. Orduan, bastante esanguratsua da diferentzia hori. Eta argi dago ere, eskuduntze horretan ere, pausoak eman beharko direla, ez dakit hemen edo Madriden, lege batzuk aldatu eta azken hitza ere igual lurraldeko auzitegiek izan dizaten. 10 7 beraz, gutxo gora behera. Deigarria da, akaso, salbuespen auzitegi hauek euskaraz bizitzeko aukerarekin ere muturra sartu dutela, kiroldegietan zer nolako bizitza dugun intereseko ez dute, baina euskaraz geure eguneroko egiterakoan bai, ezta? Eta kasu honetan badirudi gradu progresioekin itxuraz ez dauela arazorik, baina kasu hauetan, bai, bukatze aldera, Naroak ere aipatzen zizun, Gernikan egindako aurkezpena izan da manifestuarena, Gazako egoera mahai gainean dugu, herri sufrituak oro har planetan ugari gara, eta akaso gaiak ere elkar lotzeko ariketa ere interesgarria izan daiteke, ezta? Badirudielako garai batzuk erabateatzen utzi ditugula, urrunean ekialde hurbilean lehertutako basakeria honen aurrean ere asko dira kalera atera direnak dira. Badirela egoera krudelak eta euskal presoen auzi honek euskal populazioari eragiten dion auzi bat dela eta akaso hori ere lehen lerrora berriz ere ekartzea ariketa interesgarri izan daitekeela. Bai, egia da, ez dakit kasualidadea izan ote zen, baina lehengo larun batean Donostian egin zen manifestaldi jendetsu horren leloa, Gernika Palestina zen bezala, guk goize horretan, Gernikan bertan egin genuen giltza manifestuaren aurkezpena, eta bazuen simbolismo puntu hori guk Gernikan egitearen arrazoi bat bazen hori, baina aparte egun berdin horretan arratsaldean Donostian izango ginela pentsatzeak ere, ematen zuen herrien arteko borroka horrek zenbaterako
aldekotasuna izan dezaken, ez? Naiz eta lurralde ezberdinak izan, eta argi dago ere kale dinamika aktiboa ez den herrialde batek ere ez dituela inoiz elkarbizitza, konponbidea, eta nahi dituen oztopo guzti horiek ez, gainditzeko pausoak emango, beraz. Argi daukagu, aktibazioa dela gure lan garrantzitsuena, gure doai garrantzitsuena ere herri bezala, eta horri utzi beharko diegula izan euskararen oldarraldi honi eusteko, izan euskal presoen etxeratzea duten eskubide hori aldarrikatzeko, edo Palestinar herriaren aldeko pausoak emateko ere. Eta Naikari, orain ikusita pixka bat umore puntua edo ezagik sartuko nuken, baina badakigu 11, honekin netzan umorea, baina 11 jende asko ikusten du, oso ikuslego fidela daukagu, eta badakigu oso ikuslego fidel horien artean badirela batzuk, barrun kartzela ingurun dabiltzanak, akaso ezin direlako mugitu, akaso ezin dutelako ihes egin, hortik izango da ere, baina eskertzen da horregota, sentitzen dut behartuak ikusten bagaituzue. Baina, en fin, antxe ikusten gaituztela, fidelak direla, umore puntua hartzen dugu, lehenago ere kontu txikitan ibile gara, eta esaten batzutan esaten dugu, ez da, orain hobeto daude, orain hemen daude, gertu daude, orain ikastaroak dituzte, orain bertso saioak dituzte, baina kartzelan daude. Eta orain 11 telebista ikus dezakete. Toma! Hori zer da, gradu igotzea jaistea zer da, zer zalantza sartu zait. Hor zalantza sartu zait, zer dan, sentitzen dugu. Baina, esan dagoa, kartzela beti gartzela, ez da erreixa gartzela. Kartzela eta urrunketaren amaierarekin, egia da, gauzak asko betu direla, euskal komunikabideak zuzenean entzun eta ikus ditzazkete, ez gea konturatzen, egia da urrunketa oso gogorra dela pentsa, ez? Erabat arrotza zaizun herri batean, zaude? Herrialde batean, ez dakit, adibidez, ez? Puertoko kartzelan egotea bazegokizun, ez? Jasotako prentsa, jasotako funtzionarioaren hizkera, inguruko, ez? Dena da arrotza, eta pentsa, behintzat urrunketaren amaiera horrek, eta gerturatze horrek, ez? Ja, etxeago, etxekotasun, goxotasun... Nabardura bintzat bakarrikan ere. Zea bintzat, sentiarazten dizu. Noski, ez dela etxean, ez, hobeto leudekela, baina, bueno, Eta orain ikusten duguna, ez da, gauza da zuk esan duzuna, egia da, puerton entzun dezaketen, eta ez da izkera, hemen bintzat euskeraz, nola izaten da gero jauzi hori errealitatera, ez da, nola heldu bizitzari berriro? Ez da, erreixa izan behar, berdintzait kasu batzutan 2 urteko kondena izan da, bestetan bizi osokoa. Bai, nik pentsat, bai balioan jarri nahi etela, urrunketak, 34 urte luze iraun ditu eta iraun baditu kanpoko zaintza eta euskal presoek orokorrean jasotako babes guztiagatik izan dela. Inor ez da bisitarik gabe gelitu, denek beti saiatu izan gara etxean genezkan periodikoak ere paketea sartzeko aukera balin badago, ez? Pakete horretan sartzen. Ez dakit, Euskal Herria ere bada kultura eta ohiturak oso barruan lantzen dituen herri bat, eta 34 urte luze hauetan bide lagun izan dituzten lagun, kide, familia eta zaintza lan horietan aritutako guzti horiek balioan jarri, eta horrek sortu izan duela, ez? Kanpoan falta zen goxotasun hori. Goxotasun hori, beharrezkoan goxotasun hori erakusteko ere, urtarrilak 13an duzu zita jarrita, urteroko zita Bilbon, urtearekin hasi berri, eta ara. Bai, gauzak ondo bidean, urtarrilaren 13an izango da gure zita. Eta, urterokoa, ez, beti esan izan dugu, azkena izatea gustatuko litzaigukela. Ia euskal presoen aferari, ez, aterabide bat ematen zaion behingoagatik, eskubide ez ari garela aldarrikatu nahi dugu behin eta berriz. Nahiz da batzuek, ez, beste erabateko ikuspegia transmititu nahi izaten duten, baina eskubide ez ari gara eta eskubide horiek aplikatuko balitzaizkie, pauso bat, trenak, ez, estazioa pasatzeko aukera izango luke eta beste
beste estazio batzuetara joatekoa. Beste estazioetara joango gara, grebarik ez badago bintzat, bestela zaila izango da, baina trenari eutxiko diogu, urtarrilaren 13an hortxe zita, eta ea, zarraila guztiak irekitzen ditugun. Naikari, mila esker. Zuei, mila esker. Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta ixteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. La llave nos permite entrar y salir. Avanzamos o nos quedamos atrás, atrincherados. La llave para qué? Esa es la clave. Zarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko. Inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietzi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza gisa. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko, norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak izteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Y es en ese momento en el que nos encontramos, en la medida que avanzamos con paso firme, abriendo y cerrando puertas. Con la disolución de ETA, con el fin de las políticas de aislamiento y alejamiento, acercándonos al dolor de todas las diferentes víctimas, reduciendo distancias y derribando muros que nos aíslan. Bidean aurrera urratsak ematen jarraitzeko ordea, beharrezko zaigu iraganean betikotzen gaituzten ateak itzi eta euskal preso, ieslari eta deportatuen aferari irtenbide ematea. Bai eta gutxieneko akordio baten bila, biktima guztiei tratamendu justu eta berdina ematea ahalbidetuko duten ateak irekitzen jarraitzea. Oraindik ordea, ezin izan dugu iraganaren atea behin betiko itxi. Oraindik euskal presoen eskubideek urratuak izaten jarraitzen baitute eta era berean, ez da lortu biktima guztiei bidezko tratamendua emateko helburua. As the prisoners continue unpicking the locks that hold them along the path set out in the law, it seems that new locks are being bolted in an effort to hinder the implementation of that very law. The lock of exceptionality is still in place. The door leading home remains barred. Aldiz, aspaldian jendartea elkarbizitzarako ateak irekitzeko lanetan dabil. Giltza ugari eskutan hartuta, pertsona eta eragileen arteko harremanak, adostasunak eta desadostasunak modu eraikitzailean egituratuz. Necesitamos y queremos seguir por este camino, activando llaves para encender el motor de la sociedad y poder avanzar. Queremos coadyuvar a poner en marcha los motores de todas las personas, en las calles, en el ámbito político, judicial y social, para abrir las puertas al futuro que como sociedad anhelamos tras tantos años de confrontación. Konponbidearen eta elkarbizitzaren ateak parez pare zabaldu nahi eta behar ditugu. Eta horretarako, presoen etxerako atea zabalduko duten giltzak eskuartean hartu behar ditugu. No estamos pidiendo impunidad, sino abrir las puertas a todas las modalidades del cumplimiento de las penas que la propia ley ofrece, profundizando en un nuevo modelo penitenciario más humanizado y por tanto más justo, reconociendo los derechos que asisten a los presos y presas vascas y también a todas las personas que han sufrido en este país, y de esta forma respetando su dolor. Esandako guztiagatik, adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Haremos el esfuerzo para que estas puertas se abran cuanto antes, para que todas las personas que formamos parte de este pueblo tengamos un futuro, donde la convivencia sea nuestro objetivo.
bilera batean, gu bagenekien bilera horretan ginenak bagenekien atxilotuak izango ginela, lehenago edo beranduago, hilabeteak zirelako atzetik segika gerituela. Entzutegi nazionaldeko kalabozo batean zain daramatzat 3 ordu. Bulegoan sartu naute eta berehala ezagutu dut Baltasar Garzon epailea. Hitzartzeak hasten dira. Nire abokatuak nire askatasuna eskatzen du. Garzonek ez dit begiratzen. Moketaren traman erreparatzen dut. Barre egiteko gogoa etorri zait. Barrez lehertzekoa, baina badaki tokizkanpo legokeela. Ni hemen bezala. Ez da erreza konfidente onak topatzea hemen. Preso politikoa ginen heinean, kartzelaren aurrean indartsu mantendu beharra. Baina Maite entzule ona da. Kezka politikoak kezka intimoen gainetik egon behar ziren beti. Neurria ematen ez nuela sentitzen nuen etengabe. Atzokoan lagun baten gutun bat jaso nuen argazki multzo batekin. Nian egon adin alegintzen da. 2 urte baino gehiago daramatzat hemen, eta kanpokoa gero eta gehiago da nire iraganeko bizimodua. Gutunean esan diot manifetako lemek ez diatela gehiegi laguntzen egunerokotasuna jasateko. Beste baliabide batzuk dira beharrezkoak hemen sentitzen den impotentziari aurre egiteko. Rosa Luxemburgoren hitzek arindu duten irangustia une batez. Kartzelan idatzi zuen gutun liburu bat irakurtzen ari naiz, eta zera esaten du. Nire bihotza enarena da nire kamara dena baino gehiago. Arantza Santesteban, Markel Ormazabal, Gabon. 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 918 gau, oraintxe ikusi ditugu irudiak, 918 gau, 918 egun, zenbat ordu. Ze oroitzapen hau egiterako garaian, zergatik nola? Bai, oroitzapenak, batzuk pilatzen dira eta beste gauza asko hazten dira, ez? Nik uste dut denean bezala, ez? Bizitzaren pasarte ezberdinetan bezala, memoria selektiboa dugu eta eskerrak. Eta orduan nola baite, pixkat pilatutan nituen oroitzapen horiekin, horiek eraman nituen pelikulara, ez? Neukan sentsazioa, zenbat eta denbora gehiago pasa, orduan eta gehiago hazten dituela gauzak, eta bueno, banuen hori nola baite adierazteko beharra, ez? Eta, zinemaren bitartez egin nuen, eta latera zen pixkate 918 gau hauen relatoa edo filma, ez? Humorez ero hartu nahi genuen ere, ez da, esate genuen sareko manifestoa izan dugu hemen, da esan dugu, Euskal Herrian nola bilatu genitzaken 2 pertsona kartzelan egon direnak honea ekartzeko hitz egitea, pixkat berain esperientzitaz oso zaila egin zaigu, Euskal Herrian kartzelan egon da norbait bilatzea, baina hemen 2 lortu dugu, zaila izan da ere, eta biak begira izizkit esaten bezala, grazik ez du iten, aneoteak. 918, esan duzu behin baina gehiagotan, nola sortu zen ez da, pixka bat lehenengo jasotako eskutitzak eta, baina atera zinean momentuan izan ere 2007an, urriaren 4an atxilotu zinduzen 6 urte, kartzelan 918 gau, 6 urte. Ia 3. Ia. Orduan, esaten duzu ia 3, hori da. Esaten duzu, oso ondo, lehenengo ahaztu egin nahi duzu. Lehenengo ez duzu nahi hitz egin ere. Hortaz, behin baina goiotan, behin elkarrizketa batean ere irakurri nizun esaten zenula. Ateran hitzenean ere batzutan, tabernan potea doainik, edo ez da gizeinak, zemuz, ez da gizeta, gauza horiek esaten zenula, nik hau aztunak.
Ez da inbeste ahaztu, baizik eta zenik uste dut, ahaztea ebitazio moduko bada, eta nik uste dut gauzak ebitatzea behintzat nire kasuan ez da zerbait bilatzen duana, ez? Ebitazioak edo estaltzen diren gauzak gero ateatzen dira beste modu batean edo bestean, ez? Horron etzen egin beste ahaztearen logika hortan, baizik eta pixkate nolabait esperientzia hori berriz edo berrirakurketa bat egitearena, ez? Nik uste dute kartzelaz desente hitz egin dugu, zuk esan duzu bezala, hemen nahiko ezaguna dugu tamalez errealitate hori, baina oso gutxi ezagutzen da kartzela osteko denbora hori, ez? Eta nik uste dut hori prozesu oso gogorra dela, ez? Kartzela sartu horretik oso prozesu gogorra da, beti zaude pixka bat hor, ez? Beldur horrekin eta tensio horrekin. Gero kartzela delako eta hor kartzelaren logika ere gogorra delako, baina gero irteeran nik uste dut hor mota askotako prozesuak daudela, ez? Eta nik pixka sentitzen nuena zen, atera nintzenean ez nituela tresnak edo erramentak nolabait sentitzen nuen, ez dakit, eskoloke horri, ez dakit, horrekin zerbait egiteko, ez? Behin baino gehiotan esan duguna, ez da, nola heldu berriro bizitzari, ez da, egunerokotasunari, zuk esan duzuna, 3 urte izan ziren, baina aurretikan ere pasatzen den prozesu hori jakinda badator. Bai, gero nik beti esaten dut, bakoitzak bizi duela bere erara, ez dago, beti ere pixkate kolektiboan asko homogenizatzen ditugu gauzak, ez? Eta nik uste dut, bakoitzak egiten duela ahal duena, ez? Eta bakoitzak daukala modu bat horri aurre egiteko, ez? Kontua da askotan, kartzela eten handi badela, eten bat, ez eten bat ideologikoa edo eten bat zure zeran, ez? Hor jarraitzen duzu, ez? Ez dakit nola baite zure ideologikoki posizionatzen, inkluso aberasten, eta baina gorputzaren aldetik, sentsazioen aldetik, bizipenaren aldetik inpakto bada. Eta inpakto hori nolabait ez baldin baduzu ateatzen zarenean rekursorik edo zuk zeuk ez baldin baduzu rekursorik edo kolektiboki askotan zaila baldin bada rekurso horiek nolabait eskaintzea edo jartzea edo asmatzea ere bai, ez? Horrekin, nik uste dut oso normala dela nolabait eskoloke hori edo galera hori edo hori sentitzea, ez? Hori nire kasua izan zen, baina esatu nirea da, eta beste askorentzako ez da horrela izan, eta beste ibilbide bat izan dute, ez? Orduan nik uste deskoloke hori nire egin zitzaian oso nabarmena kartzelatik atera eta 6 urte pasa zirenean epaiketa resolbitu zenean, eta nik kartzelako materiala biltzen zuen kutxa hori irekin nuenean, ez? Eta batean agertu ziren hor gutun horiek guztiak, irudiak, eta nolabait nik oso sentitu nuen halako, ez dakit, krak handi bat, ez? Baina, beti esaten dut, irakurtzen dudanean batzutan nerabe nintzeneko diarioak, sekulako, sentitzen du sekulako harreman arraroa diario horrekin, lotxa pixka bat, nik idatzi nuen hori, baina bai ni naiz, baina ja ez naiz. Orduan, kutxa hori irekin nuenean, halako sentsazio beste batzu, baina antzeko zerbait izan nuen, ez? Nolabait, horre guztiak eutsi nau, gutun eta argazki eta irudi eta afektu horiek guztiek eutsi ninduten, baina une honetan nolabait bizitzak beste gauza batzuk eskatzen dizkit, eta ez dakit oso ongi nola enkajatu hori, ez? Orduan, ni pixka defendatzen dudana da edo nire irakaspena da, ez jakintasun momentu horiek, iluntasun momentu horiek, ez dakit, estrañamendu, sentsazio hori normala izan daitekeela, baina askotan narrazio politikoetan ez dugula lekurik horiei erantzun ahal izateko, ez? Eta orduan sentitzen zara oso bakarrik edo oso galduta, ze uste duzu zerbait apurtuela zure barruan. Eta ez nuke esango zerbait apurtu denik edo zerbait aldatu denik, baizik eta gehiago
nolabait daukazula alako egonezin bat, eta bueno, aliz, kolektiboki edo ulertuko bagenu, batzutan daudela olako desajusteak, nik uste dut, hobeto edo beste modu erosoago edo bizigarriago batean egin ahalko genituzkela aterrizaje batzuk. Gustatu zait, egin duzun konparazio hori, ez da, zure nerabezaroko diarioetan ikusten dezunean, esaten dezunean, ez naiz ni, baina banaiz ni. Baina, bai, hori da. 1918 gauekin gertatu zaizu baten, orain ja urtak direnean esan, hau egin nuen, ez naiz ni, baina banaiz ni. Bueno, bete-betean nago hain zuzen ere momentu horretan, ez? Orain ikusten dut, bai, takit, pelikularen lan, eta bai, onartzen du, ni naiz, baina aldi berean badago urruntze bat. Eta nik uste dut ongi dagoela. Sanoa ere izan daiteke. Nik uste ongi dagoela, eta kontua da ere bai, bueno, zer egiten duzun horrekin, ez? Ez dakite, hemen ere Markel dago, Markelek ere idatzi zuen liburu bat bere garaian, ez dakit zeharreman duzun ere egindako horrekin. Nik uste dut dela pixkat hartzen duzu zurea bezala, baina aldi berean gu denbora guztian, gure bizi prozesuetan denbora guztian afektatuta gaude gauza ezberdinengatik, afektatzen gaituzten gauza hoiekin egiten dugu aurrera, atzera, alde batera edo bestera, edo batzutan ibiltzen gara bueltaka, baina pilatzen ditugu esperientziak, bizipenak, eta horre guztiak eraldatzen gaitu. Orduan, zerbait egin zenuena aurreko esperientzia bizipen batzuekin, gero sentitu dezakezu, pixkatu urrutiago dagoela, pilatu dituzulako beste Markel, bota dizu pelota den, men naiz ez gelditzeko baina liburua, hain zuzen ere txalapartakin argitaratu zenun, eta oso ondo egin duzu, ze bere liburuaz ez bazun hitz egiten arazoak, Ez, Markel, zuk ere, hor... Lehenik eta behin esatea, 10 urte dira, gartzelatik ateran indutela, eta oraindik kutxa iriki gabe dut. Así que irikitzen dudan egunean arantza pasako dizut, berro zerbait topatu dezakezun. Bueno, nik mania handi badut, eta bada nagoen lekuan, edo kasu honetan naukaten lekuen, leku horiek ulertu beharra, ez? Nun nagoen, zertarako naukaten, zer egiten dudan hor, eta liburua hortik abiatu zen, ez? Gartzelari sartu bezain pronto hasi nintzen gartzelari buruzko, aurkitzen nituen referentzia guztiak jasotzen, eta urtebete gelditzen zitzaidanean irteteko konturatu nintzen, zelda guztian eukala dena paperez josita. Eta, hoiei atera bidea ematen, atera zen liburua, ez azkenan badena kronika espazial bat, nola baita esatarren, bizipen gutxi ditu, eta bada damu bat badudana, bizipen horiek jaso ez izanen, ez eta horrendikan barruan ditudan, esandakoa gehiago da kronika, eta gaina kronika leku bati buruzkoa beste bizitzei beharrean, ez. Dena den, eta aipatu dulako arantzak, egia da, herri honetan asko hitz egin dela gartzelari buruz, eta paradoxa handi bat, eta lata guztiz ezer gutxi dakigu gartzelari buruz. Dalmagu urteak, hamarkadak, gartzela gora, gartzela bera, eta segurenik galdetuko baldin bagenien edozein herritarri nola bizi da presoa gartzelan, ez luke jakingo esaten, ez. Ez dakigu ez da gartzela bera nola funtzionatzen duen, eta gartzelak hementxe ditugu, hiri guztietan ditugu, ez. Orduan, liburuaren ere bazen ariketa bat nolabait, ez. Nik ulertzeko nun nengoen, baina bestetikan ere adierazteko, gartzelak zer diren, ez. Eta hortxe nik uste herri honetan daukagun paradoxa handienetako bat. Asko hitz egiten dugu, baina gutxi dakigu gartzelak. Gero adibidez, gutxi dakigu sistema penitentziarioaren hainbat logika, arau, jurisprudentzia eta, hoiei buruz, baina gero baita ere kolektiboki, bildu izan dugun esperientzia ere bai kartzelan inguruan ikuste dut haindikan hor lan pilo badagoela ere bai jasotzeko, ez? Ez dakit beste herrialde batzutan piskatari naiz orain hola aztertzen, beste kontu batzuengatik, baina Argentinan edo Txilen hor ere bai esperientzia handia izan dute errepresioaren ikuspegitik eta kartzela eta tortura eta halako egoerak, bizi izanagatik, eta denbora bat pasada eta badaude reelaborazio saiakera batzuk, eta nik uste dut ere bai, gure kartzelarekiko izan dugun narrazioan ere bai, sakonduko bagenu,
beste aukera batzuk edo beste relato batzuk ere aterako liratezkeela. Agian orain arte asko izan dugulako, pixkatalako, ez dakit, baina bueno, beharrezkoa zelako edo ez dakit zergatik, baina askotan kartzelaren narrazioa beti izan da oso ez dakit, sujetoak batzutan pixkata ahaztu dira eta nabarmendu dira asko ez dakit, igual relato idealizatuagoak edo romantikoagoak edo dramatikoagoak, esan dut, bere karga guztiarekin. Eta handi batan sostengagarriagoak ere norberarentzat, Gartzela azkenan mina da, zauria da, eta erresago eramaten ditugu minak eta zauriak. Modu kolektibo batean egiten dugu. Era bat dena bezala. Hor dago, ez? Nola egiten dugun, arakatzeko esaten dugunan, Gartzela buruz ezakigula ezer ez da hori, ezakigu presoa nola bizi den, ezakigu presoa nola dagoen Gartzelan, ez? Baina bai, eta nahikari eduki dugu gure aurretik, ez? Karo, Gartzela zauria da, Gartzela mina da, eta min eta zauri horiek oraindikan oso bizirik daude herri honetan, ez? Eta nik uste horrek kosta egiten duela ere bai, Arantza aipatzen ari zen, ikuspuntuan hitzeko begirada horretatik. Gainera beti esan da, Euskal Herrian ze zaila izan den historikoki, beldurraren gatikan, hartu nahi izateatik, mila gauzeatik zenbat histori galdu ditugun, lehenoko gure aiton, amon, gurasoen garaikoak, eta guri ere hori sartu izan digute batzutan, ez da, ze zaila guretaz hitz egitea, gure minetaz eta gure beldurrez hitz egitea. Baina, Markelek esatena zentzu dauka, asko eginda ere edo bizigarriagoa egiteko esperientzia. Bizitzen jarraitu ahal izateko. Bai, hori da. Superbibentzia. Euskarriagoa edo, utxigarriagoa esan dugu sostengarriagoa. Kontua da, hori, pixkat orain irekitzen dela nik uste dut aurretik alako garai bat, zeinetan nire ustez izan daitekeen une egoki bat, esperientzia horiek nolabait jaso eta horietatik zerbait ikasteko modu kolektiboan, ez? Bai, ez da beti esaten da, noiz beti iritsiko da garaia kontatu ahal izango direnak gauza guztiak barrutik edo ez gauza guztiak zalantza daukat, baina... Kartzelara itzuli gabe berriro. Kartzelara itzuli gabe berriro, importantea, audientzia beti dago hor, eta beraz, esan duzu orantxe Naikarirekin egon garela, manifestuaren berri ekarri dugu, Giltzak manifestua, badira aurrera pausu batzuk, bada gero eta arlo politiko-sozial eragile desberdin atxikitzen direnak, urruntze politikarekin bukatu zen, 34 urte eta gero, ez da errexea ere esaten 34 urteko zigor latza, hori bukatu zen ere, eta orain ikusten ari gara. Aurrera pausuak, batzutan dira bi aurrera pausu eta beste 3 bat atzea, baino beste bat aurrera bada garai berri bat, eta Naikarik esaten zigun hori ere pixkat esperantzaz, ez da, Markel? Bai, urteetan legea bete behar genuela esaten ziguten horiek legea betetzera behartuta ikusten ari dira, ematen du, ez? Bai, esperantza noski baietz, beti izan da, ez? Gartzela eta presoen afera horrelako gotorleku handi bat, estatuarentzat, badakigu, presoak ze paper jokatu duten gatazkaren erdian, eta bada korapilo bat lasatzen ari dena, nahiko lukena, nik uste, nahiko lukena, baina asko zer mantxoago, eta horrengaitik ez zauriak eta minuiek oraindik oso presente jarraitzen dute, baina bai, lasatzen ari da, modu batetara eta bestera, herri honetan gehiago oso zabal batek aspaldi da nik, aldarrikapen batzuk jarri zituen mahai gainean, eta ematen du norabide horretan goazela ez. Bai, orduan, ikusteko zer, baina esperantza, ez dakititza esperantza den, baina aurrera bidean ari dela, bai, eta... Garik dion bezala esperantzara kondenatuak, kaso. Bai, Justo gaur entzuten nuen sareko bozeramaile bat naiz irratian goizean eta berak esaten zuen, 10 urte bete dira, sare sortu zenetik eta ze balorazio egiten zuen, eta esaten zuen, gazi gozoa. Alde batetik 10 urte betetzeak, horrek esan nahi du, ez daki, nolabait aurrera pausoak eman diela eta ibilbide horretan, baina agian espero zen nolabait azkarrago izatea hainbat kontu, ez? Desagertu alizan naia, horretik ansare ez da. Nik uste du gero ere badagola hor, batez ere 3. graduak aplikatzen ari diren hontan, hori da neurrietako bat, eta regresioak eta rekursoak daudenean,
ze gogorra ere izaten ari den jende askorentzako bizitzea kalea eta kartzelaren arteko tensio honetan, ez? Kartzelan zaude ateatzeko esperoan, kalean zaude denbora guztian bueltatzeko beldurrarekin, eta nik uste bidai horiek, hori ne ustez oso izan behar du oso gogorra, ez? Orduan ezin dugu ahaztu oraintxe bertan ere bizitzen ari direla egoera batzuk benetan oso zigor bikoitza legia. Alde batetik hori eta psikologikoki, ez da, zer egin duen, eta horrekin ere jolastu dan bezala. Beno, orain iruditzen bazaizu eta artetxo bat emango diogu ekil doktoreari gauza pila bat dakartza eta. Eta kareta sartu aurretik, jakiminez, banago honezkero, bi sortzaile hauek espetxean egon direnak besteak beste, aipatu dunaroak oso jende gutxi igaro delako espetxetik, gure herri santu honetan. Aipatu duzu, urruntze politika, gure aitona Puerto Santa Mariako kartzela zarrean egon duzen, eta ez gara salbuespen bat. Hasi etxean arakatzen, eta ikusiko duzu zuen zuaitz genealogiko hori nola dagoen oso ondo espetxeratuta eta giltzaperatuta, bera zaizue. Garai, hemen memoria historikoak beti duela joko berezia, eta kontatuko digute ziur proiektu berriak baditu zela bi hauek, gaur zerbait aurreratuko dute diguten. Eta orain bai, eskerrak gure lankide Leida Etxeberriari, antolaketa guztia berari esker, puntual hasi gara, puntual bukatuko dugu, eta barkamenak katilua gainera urez beteta eta nik jaurti egin dudalako, beraz gaur paperak guztita, baina badator ekil doktorea. Eta hasteko eta behin, titular bat, zauritutako planetan bizi gara. Gazako irudi horiek ikusi dituzue, aire irudiak ziren, bideojokoa dirudi ezta, egia askoa da, eta hilako kopurua ere bai. Akaso, zifrekin ezakit ohituta gaude, eta irudi latzak behin eta berriz ikusita, streaming bidez, honezkero, baten batek zerbait egingo du, ezta? Argiz, aste honetan bertan, sareko ordezkariak gaur ere hemen izan ditugu, Gernikan egin dute adierazpena. Gernikako irudiak Gazakoak alderatuta ikusi ditugu, ez ahaztu baztanen tamaina daukala Gazak, eta bertan 2 milioi bizi direla. Irudikatzen duzue, bombapean hor bizitzea, benetako kartzela baita hau ere, ez da aire librean izan. Tira, baten batzuk saiatu dira, esate baterako, aurretik. Kazetariak hil dituzte zenbaitzu, baina kazetari bat bere sendia hil berri dutela kontatzen edota zuzenean ikuste hori, guretzako ere profesionalki aste hau esango dizuegu gogorra izaten ari dela. Egunero guztionen berri ematea, azkenan emozionalki ere latza izaten ari delako, edo nola ere. Goazen Nazio Batuen erakundera, palestinarrek ahotsa ere bertan badutela, ze akaso hori ere ahaztu egin zaigu, badirudi Israel dela jaun eta jabe. Bodies are buried in mass graves. Israel ordered 22 hospitals in Gaza to evacuate, an order that WHO labeled as a death sentence for the sick and injured. This includes newborn babies in incubators. Mr. Chair, 2 million Palestinian people live in Gaza. Half of them are children. But Israel is dropping explosives as no civilian live there, and acting like everyone in Gaza deserve to be killed. Eta ez hori bakarrik, bisadoak ukatu ere baize, argi, Netanyahurekin sartzen denak, Netanyahu, Ayuso, Meloni, nahi duzuen hautatu. Argi, hauek arma asko dituzte eta botoi gorria sakatzeko aukera eman ezkero, hemen inorrez da salbu, beraz, kontu nahiko kolektiboa dela ez dugu aztuko, eta tira, Euskal Herrian Aietereko konferentzian adeitutako bitartekari batzuk ere nolabait mugitzen hasi, eta ezin duzu bertaratu, ukatuta daukazu sarbidea. Israeldarrak honetan oso profesionalak dira, bertzaintza bertan entrena, hori beste baterako utziko dugu, ze profesionalak dira gauza askotan, eta Euskal Herrian ez dakit. Jardun sionista akaso uste baina gehiago ditugu, eta espetxei buruz ari garela,
Ez naiz katramilatuko, baina izenpetutako zenbat agiri, ezta? Ikusten duzue, planeta bera oso zaurituta daukagula. Edo nola ere, eskerrak Celtic-eko jarraitzaileak, ikurrinak ere tartan dira, futbolzaleak akaso etzarete izango, ni geroz eta gehiago, Zegia esan da batzutan, hainbeste diplomazia eta zera, eta bazoaz futbol estadio batera, izan bultzada urdina, edo, tira, emakumezkoek geroz eta parte hartza handiagoa izan da, ezakit nahiko estadio politikoak, erromatarren estiloan, uste dut, honi ere bulta bat ere eman behar digula, baina tira, inoiz etzaretela bakarrik ibiliko, ingelesez harrapatuko duzue. Ederki, bagatozen Euskal Herrira, albiste honak dauzkagu. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiak 50 etxaron pixka bat, goazen Iberdrolaren datuak ikustera. Boro bilduz, 3.000 milioi. Deno gara Iberdrola. Deno gara Iberdrolak dauka giltza, espetxeetakoa kaso, onkologikoko giltza, Iberdrolarena. Ez Amantziok ordaindu duela makina berria hemen Donostian. Zer gehiago, ez dakit, sistema publikoa, 50 milioiko fortuna handien zergaren irabazia Bizkaian ustez handago pilatuta gainera, ezaztu, eta datu hauek ikusita ez dakit, zer pentsatu ematen du. Eta aste honetako beste datu ekonomikoa. Abiadura handiko trenaren gastua Gipuzkoan, 117 igo da azken 11 hilabeteetan. Tira, datu ekonomiko hauek ekonomia zer hitzein bar delako, ikusten duzu ez zelotuta di joan dena. Edo nola ere, sintonia, ototxoke sintonia gogoko dugu, ez dakigu zergatiko sondo, baina gogoko dugu, klima larrialdia. Eta orain aukera emango dizuet zertxo baita aipatzeko, ze hemen langile publikoak ditugula aprobetxatuz. Indautxun kotxe zaharrak ez dira sartuko aurrerantzean. Pentsatzen dugu indautxun bizi den bizi maila horretan, 2000 urteko auto gutxi daudela, nik badut bat, 5.000 kilometrotik gertu da, gero. Baina klima larrialdiari aurre egiteko, Bilbon metropolian, Euskal metropolian, neurri zorrotzak hasi dira hartzen, eta beraz, datozen urteotan, kotxe elektrikoekin, ez dakit, nola dago kontua, Markel? Donostian ere neurririk hartu ote da? Donostian atzeratu egin dute erabakia hartza, oraindik ez daukatelako argi zein eremu izan behar den mugatu behar dutena. Bueno, badago gobernua osatzen duen alderri bat esaten duena, Donostiak izatez badaukala ja. Isuri gutxiko eremu bat eta hori Aldezarra da. Aldezarra peatonala delako. Ez da txantxar, genetan horren defentsa egiten dut. Arantzarekin honuntzan entorrela aipatu dugu, ez? Bueno, mugikortasunarekin hiri honetan ze kalapita sortu diren azkenengo urteetan. Datu bat ematearren, oso lotuta turismoarekin, ez? Azkenan hirera etortzen den turista bisitarien 80% auto pribatuan etortzen delako. Nola raio ez da egongo sortzen den kalapita hori. Baina hori baino gehiago, eske erdialde guztia daukagu parking pribatuz beteta. Parking horiek 40 urtetako lizitazioa edo esleipena daukate, kendu iezu beraiei sustentua, hortxe Donostiko arazoa.
edo isuri gutxiko eremua sortu behar da, baina aldiz parkin pribatuei jaten eman behar zaie, ez? Eta tarte honetan, eta honek ere txantxa ematen du, baina ez da, San Bartolomen erdialdean bertan, parkin pribatu berri bat irikiko digute. Orduan, bueno, ikusteko dago, Donostian zein izango den isuri gutxiko eremu hori. Alde zarrean ondo, horri eutxi. Horri eutxi. Eta argi gaineraz, parkin pribatu horietan ondo horretuta sartu ezean, trafikoko langileak berehala zure segurtasuna zaintzera eta bermatzera gerturatuko zaizkizula, zuatzuko parke teknologiko honetan, izugarrizko kalapita daukagu, behin kexu egin nion eta erantzun zidan, horretarako kexu egiteko bulebarrera joan eta kontenedoreak erretzeko. Tira, hemen oso goza bitxiak gertatzen zaizkigu eta gure eskakizuna, mugikortasun kontuekin, lanera gatozenok ere bizikleta elektrikoak ogasuneko dorretaraino eta urrengo kilometro hori nola egaz, tira, galdera interesgarriak dira. Ez dakit, klima larrialdiari aurre egiteko edo nolare, bere garaian Gaskok nola da, pet friendly edo ez dakit, dog friendly da Donostia. Akaso zirinekin zerbait pentsatu daiteke, akaso erregai berri bat autobusak? Nik uste Alderdi Popularra kaioetan pentsatzen ari dela, hori seguru. Ze kaioak ere San Marko itxi zigutenetikan, ez dakit hondartzara azken aldian funtzeraten pentsatzen du baiet. Ohitura tarteka turista joateko. baino antxeta gehiago daude eta antxeta gero eta violentoak bilakatzen ari dira. Eta violentoak bilakatzen ari dira turistei harrapatzen dieten janari guztiagatik. Orduan gaur egungo antxeten zirina ez da lamoduzkoa izan. Deigarria da gainera, bere garaian Diario Baskoko lerroburuak egunero ikusi genituela, hondarretan harri batzuk agertu zirelako, badakizu itxasaldiak, itxasoa bizirik dago eta batzutan hondarra mugitu egiten du. Naiz eta Belepok garaian oso Donostia itxur oso bat jarri. Lizarran ere bai, hori beste egun baterako utziko du, baina hondarra bertan jarri zuten eta halako zubi polit batekin Kontxako badian egotea bezala Arga ibaiaren bazterrean. Zertaz ari ginen? Antxetak. Bai, antxetak. Antxetak, oraindik ere Diario Baskoren zain gaude, nola aurrak 11-etako atera hondartzan eta azaltzen zaizkizun Hitchcocken estena bat bezala. Arazo bada, Halako airebideko eraso bat, ez dugu esango Gazaren parekoa denik, baina argi ez da txantxetakoa, hondartzako plan hori bai pasa egin naiz. Egia da, bukatuko dugu tarte azido hau, aitortuko diguzue. Bai, antxetak ez dira broma, hor utziko dugu, zirinez betetzen dute dena. Eta bestela Mikel Erentxurin deituko diogu, eta bilatu diezaiola irten bidea, oso Donostiarra delako. Kontuz, barkatu baino, Mikel Erentxun izan zen visionario bat, zion gaviotas, hareko azaken nondik anda zion manetan. Esan barzuen, 100.000 gaviotas. Tira, bukatza aldera, demorare gainera etorri zaigulako dagoeneko. Gau beltza, ez dakite baten batek ezagutuko ote duen, tira, makro denda guztietan badituzue mota guztietako Halloween artikuluak, komplementoak, tira, hori baliatuko dugu, baina beste eduki bat emateko gau beltza badelako, eta akaso kalabaza tripontzi horiek, ikusten duten kalabaza tripontzia? Beste baterako. Apuntatu, kalabaza horiek gau beltza, ze demonio da? Eta zuek zer espatzen duzu? Gau beltza. Ikusi duzen bezalaxe, eriotzaz azoararen lehena, jaiaguna, bezperan batzuk gauez ateratzeko aprobetxatuko duzu, baina tira, gure auzoan esate baterako egian, eta bakalera ondoan dagoen auzo hori,
Polioe badaukagu baita ere, begira, auzo elkartea polio bizirik izatekoa zen da azkenan gazte asamblada izaten bukatu zuen. Baina kalejira bat egingo da, esate baterako, Hilerritik auzoan barrena. Baina tokian toki, hazen olako gauza berezi eta heriotza bestera batera bizitzen hasteko ariketa hori ezta. Txikienetatik hasita, oraindik ere erdi gazte garen notatik pasata badin guztietara joaz. Eta aizue, zalantza dituzuela, sartu gaubeltza.eusen, hauxe aurkituko duzu bertan. Kaixo lagunak, oso urduri nago, gaubeltza iristear dagoelako. Yupi! Oso divertigarria da, mozorroak, gaztainak, dantzak, festa paregabea! Nik jada nire mozorroa daramat. Zer? Ez duzuela ikusten? Noski! Iratxo ikusezinez mozorrotuta noa eta... Baina enaiz edozein iratxo ikusezin. Puzker magikoak botatzen dituen bat baizik. Bai! Nire puzker magikoak eguna gau bihurtu du. Jakina! Gau beltza gau ez ospatzen delako. Iluntasunean kalabazak ustu, aurpegiak margotu, kandelak piztu, eta beldurrezko ibilbidea egiten da. Beraz, aukeratu zuen mozorroa, egin zuen kalabaza, eta festa ospatu zuen lagunekin. Gau beltzean ikusiko dugu elkar. Ederki, ez dakite, bukatu dezaket edo? Bukatu dezakezu. Gaubeltza ospatzen duzuen, nik gehi esan da ohitura handirik ez dute izan, baina azken garaietan inguruan hasi naiz ikusten gauza interesgarria daudela. Halloween niretzako bazen gauza bat, erabate atzeraka ematen zidana, baina orain beste rollito bat ematen dit, ezakit beste martxita bat. Aldezarren ere bada antxetaz aparte, ez da, egingo dira. Eta pozik nago, aurten lehenengo aldiz gaubeltza antolatu delako ere parte zarrean, eta bueno, ikusteko eta gogoz. Denaren lehen esan dudan bezala nila gauez ateratzeari aspaldi utzi nian. Eta kanposantura jungo naiz biharamunean hildakoak agurtzera. Dena siniste dugu gainera. Arantza, zuk bizi duzu. Ba, egia esan ez. Ez dutola ezer berezirik egiten, baina ongi iruditzen zaiten... Bueno, ez dakit beste esan nahi batzuk ere ematealako gauei, eta konsumitzaile bihurtze huts horretatik haratago beste gauza batzuetarako bilakatzea, ez? Eta oso oinarritik sortutako kontu bat izaten ari da, ez? Oso modu antolatuan, eta horrek hori kontsumoaren logika guztietatik kanpo kokatzen du, festa berri bat. Hori da. Eta bien herriak. Eta guztioi parte hartzeko aukera ematen digula, zen aztertzen hasi ezkero ikusten duzu komunitate ezberdinek badutela joera hori ospatzeko. Azkenean bilatzen baduzu modua, izan auzo herri danadalakoa aukera ematen dizu, akaso urteko beste ekimenetan, beste festetan elkar gurutzatzen ez diren, aniztasun hori balioan jartzeko itzordu interesgarria. Gau ez ez ateratzeko egunez. Biharamunean kanposantura. Hori da. Loreak, krisantemoak ez da ematen dituzuzuk ere, Markel. Itxura ikusten izun krisantemoak ematearena. Horixe, orduan gaubeltza ospatzen duenak ongi guk ospatuko dugu. Gaubeltza, arima, heriotza, zergatik ez, itzin berbalako guzti horietaz ere, eta ongi dagolako gusadio. Eta ohitura zarrak, bestela inposatzen dizkiguenak baditugu milaka, gureak berreskuratu ditzagun.
Eskaparate oro eder dekoratuz, guztia dago salgai trukoz eta tratuz. Utik goazen kalera, bertsoak kantatuz, beldurrezko kondaira, aztuak kontatuz. Etxean ditugun lau trapuzar hartuz. Eta zuek zer ospatzen duzu? Gau beltza. Couldn't sleep, but when I did, I could hear bombs in my dreams. Nightmare situation. How could they be so evil, making martyrs out of children and innocent people? We expect the bombs, not knowing where next. Huddle in the corner of my room, trying to protect my little brother as the building shakes like it's possessed. But nothing stronger than the will of the oppressed. I bomb back with my lyrics and rhymes, living the times trying to break the Palestinian minds. What's hiding in the clouds, hanging over my head? My dad risks his life outside to buy bread. The fourth war in my 12th year. At this stage I'm numb, though I haven't feel scared. There's nothing I can do in this case to stay safe. I'm brave, even though this house could be in my grave. I want freedom for the population. Eta aldendu nahi genuen horrexetatik, uste baino gertuago gaude jadanik. Kaleak aldatu dira, oharkabean, beste norabait begira, geundenean, etorkizuna ginenean. Eta orain, badaukat hor laguntxoren bat, Andoni, zer modu zabiltza? Kaixo, hemen natorkizue berriz ere nire abesti horietako batekin. Ba, ondo nago, lanean, diskarekin eta gauza asko buruan. Ba, pozen naiz, Andoni, zu beti lanean eta orain ere aktualitatea soken kontra, Andoni Ollokiegi. Zer da Urkullurentzat euskaraz hitz egitea? Zer da Urkullurentzat enpresarien aurrean? Euskalduna jauregian euskaraz hitz egiteko, gero ez dauka lotsarik langileak egurtzeko. Bozka galtzeko beldurtu da, lehendakari euskaldunena, metro terdiko distantzia
berria Errealitate jeltzalea Zederra izaten den enpresaria Zu euskararen oinarria Zure bozka guztiei eustea Zure interesak babestea Beno, Arantza Santesteban eta Markel Ormazabal plazerra, mila esker, zuek bilatzea zaila izan da, benetan, baina inbain izan zaituztegu, gauza askotaz hitzein dugu, kartzelaz hitzein dugu, eta antxetez hitz egiten bukatu dugu, hori ere, pentsatzeko da, baina hori dira, eguneroko ikamikak, gora etorri gaz, egingo zaio, inoiz ez bera, hori da importantena, mila esker, hemen izateatik handa, espero dugu, beti esaten dugu, ona etortzen zaretenak lehenengoz, bigarrena baduzue, beraz, hortxe duzue, mehatxua. Hora botata. Eta zuei amaitzeko orain Ginger taldearekin amaituko dugu, eta ez dauka zerikusirik Andrea Lotpetegi gure lankideak hor hartzea parte, Haupa Ginger. Eta zuei, agur plazerra, astero, hemen. Eta datorren astean, hemen zuekin, ongi izan, gaizto portatu. Ion doratzen
Kaixo. Ai, zer moduz behira gure podcast berrian gaude. Zozoak beleari izenekoa. Danelizius naiz, eta nire ondoan daukat Laura Re, 30 urteko zinegotzi dibortziatu. 28. Bale, bekasi berdina dira. Egin dugu podcast hau dekorazio honekin, ambiente honekin, biharrazoiengatik lehendabizi delako jalulin, eta jarraitu behar dugu mood honekin, modu amaigabe batean, porque jorratu behar dugun gaia podcast honetan zea da beldur. Hoixe bera. Gure podcasta izango da beldurraren inguruan, baina sai bakoitza izango da beldur bat. Gauza askoi, eduki daiteke beldurra, eta saio bakoitzeko jorratuko dugu beldur berezi bat gonbidatu oso berezi batekin. Hoixe bera. Eta haiek ez dakite zeren buruz hitz egin behar duten, eta hau da nire ustez epartik divertigarriena. Nik ustean hori dela podcast honetako onena dela, hemen dago kalderatxo bat, eta hemendik jungo dira ateratzen gaiak, pertsona ezberdinekin, eta hoiekin hitz egingo dugu hoien inguruan. Pues a tope. Sardadilla, ondo pasatzera hormiguerora. Ainhoa Vitoria! Azkenan da kantitate kontu bat, Hortan, agintarik ongi dakite, zenbakiek ematen dute, masifikazio bat baldin bada. Pelotazo kulturalen roi honek guztiak dauzkan ondorioak, baita ere hiria, baita ere hiritarretan, ez soilik ikuspegi kultural batetik, baizik eta hiria beraren nola ari den eraldatzen. Gozen hortaz hitz egitea, dena lotura horiek ezartzera. Norbanako eta gure komunitateko partaide gisa, asegarriagoa zait sare komunitarioak ehuntzen laguntzen duen kultura jarduna, artista bakana goratu eta helburu ekonomiko eta turistikoak sustatzen dituenak baino. Artista festivalaren kasuan ahunde ezberdina da gure helburuetan da bai euskal kultura plazaratzea eta hemengo artistak, euskal herriko artistak leku baten eskaintzea. Jakin banu maitasuna dena, dena bete
errez arropa jartzian, juntzaileo irrifar politia. Zin denez dakilako, haotxak burutik leporaino, barruan milaka zaurekin, zenbat orbain kanpotik ikusten. Zenbat bide dita, iruan bilata, nola kudeatu, barruan duguna, saiak nola, saiak nola, saiak nola. Nazkalutan nazemen, adutan nazenia zein nazbane. Hemen bezaude